Gogoratu bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Gabon, osteguna dugu gaurkoan eta astea amaitzear dago. Gaurkoan berriro ere elkarretaratzea egin dute Osakidetzako langileek, osasun publikoaren egoera eta kudeaketa salatzeko. Izan ere, azken asteetan mobilizazio ugari egin dituzte, hori ez gain, igandean sindikatuek deituta manifestazioak egingo dituzte Donostian, Bilbo eta Gasteizen. Gurutxeta ospitaleko larrialdietako langileek elkarretaratzea deitu dute zerbitzua egoera kritikoan dago lazaratzeko. Izan ere, azaldu dutenez, Osakidetzak urteak eman ditu egoera kritikoan, eta pandemiak ahultasunak eta gabeziak agerian utzi ditu, arretaren kalitatearen kaltetan. Eguerdian protesta egingo dute osasun beharginak areagotzea eskatzeko. Aste hon eta aurrekoetan ere mobilizazio ugari egin dituzte Osakidetzako langileek osasun publikoaren egoera salatzeko. Bizkaian adibidez, Bart, Bilbon elkarretaratzeak egin dituzte osasun zentro guztien atarian, baita Barakalon ere, eta Nafarroan aldiz, Iruñan, Tuteran, Lizarran eta Lizondon. Igandean gainera urtarrilak 23 sindikatuek deituta manifestazioak egingo dituzte batik bat lehen mailako arretak duen kolapso egoera eta ospitaletako arretaren gainkarga salatzeko. Hainbat eragile protestara batzen ari dira. Horien artean daude Euskal Herriko Pentsionen Mugimendua eta Satoralaia bizilagunen plataforma. Bada, Satoralaiak kritikatu du osasungintza publikoaren arloan oinarrizkoak eta lehentasunezkoak diren zerbitzuak gainberan dauden bitartean, baliabide publikoak Donostiako metroa bezalako alferrikako obretan xahutzen direla. Bizkaiko medikuen elkargoak ere erabaki du deialdiarekin bat egitea. Izan ere, ohar baten bidez jakinarazi duenez, lehen arreta kolapsatzeko zorian dago eta hori gertatuz gero osasun sistema osoak behea joko du. Hala, bai sindikatuek, bai Osakidetzako langileek, bai eragileek, Eusko Jaurlaritzari egoera konpontzeko berehalako neurriak galde egiteko eta behin-behinekotasuna mugatzea exigitzeko manifestazioak egingo dituzte igandean, Bilbo, Gasteiz eta Donostian eguerdiko 12etan. Eta horren arira, Bart buru osasuneko profesionalen kopurua Osakidetzan legez handitzea proposatu du Elkarrekin Podemos Izquierda Unidasek. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako barne produktu gordinaren 1% horretarako erabiltzea proposatu egin du koalizioak. Zein da gure asmoa, besteak beste lekunen bitartez handiagotzea, esaten nuen bezala osasun mentalaren zerbitzura lan egiten duten profesionalen kopurua eta berdintzea eramatea Europa mailan dauden estandar horietara. Zeintzu dira hauek? Adibidez, 18 psikiatra, 20 psikologo eta 28 enferme erizaintzako profesionalak osasun mentalean adituak. Horrelako ratioak 1.000 biztanleko beharko lirateke. Eta lan gatazkez, Guggenheimeko garbitzaiek babes askatu diete ura diru hornitzen duten erakunde publikoei. 223 egun daramatzate greban, eta Jaurlaritzak esku hartzea erabaki egin du, baina oraingoz artekari moduan bakarrik. Langileek ilusio sartu dute eskaintza, enbeste greba egunen ondoren negoziazioa blokeatuta ikusten dutelako. Halaber, museoaren jarrera salatu dute esanez, ez duela erantzukizuna hartu nahi izan eta garbitzaileak modu klasista batean tratatu dituela. Bestetik, Argitan eta Berri Otsoak plataformek elkarretaratzea egin dute Bilboko alokabide egoitzaren atarian eta salatu dute indarkeria matxistaren biktima den emakume bat. Etxegabetuko dutela Barakaldon alokabide, Eusko Jaurlaritzaren alokairurako sozietate publikoak prozedura eskatu egin du eta kaleratzea agindua urtarrilaren 31 ezarri dute. Aiara Deurreta lankidea izan da gaurko protestan.
Argitan emakumearen aholkularitza zentroak eta Berriotxoak bazterketaren aurkako plataformak elkarretaratzea egin dute Bilboko alokabide egoitzaren atarian. Eta salatu dute indarkeria matxistaren biktima den emakume bat etxegabetuko dutela Barakaldon. Hala, Seila Fernandez plataformako kideak kritikatu du gaur-gaurkoz ez udaleko gizarte zerbitzuek ez jaurlaritzak ez diotela bizitoki alternatibarik eskaini. Egungo legediak eta egungo jarduera protokolo guztiek eskatzen duten bezala. Guk salatzen ari garena da, udalak eta baita ere alokabide kasu honetan, etxebizitza aukera bat egon ezkero, emakume honi errestu beharko liokela bere sarrera. Eta are gehiago bere kargura 3 aden gabe dituenean. Izan ere, indarrean dagoen legediaren arabera, Eusko Jaurlaritzak berehalako birkokatzea bermatu behar die, zaurgarri egoera egiaztatuan dauden pertsonei. Hala ere, Fernandezek jakinarazi duenez, Barakaldoko udalak eta alakoak ez dute legeria hori betetzen. Eta berdin dela, zein araudi dagoen, azkenean kasu hauek agertzen direnean, azkenean ez dagoela inolako erantzuna administrazioan aldetik. Baina ez da egiten duten lehenengo protesta. Joan den astean, Barakaldoko justizia jauregiren aurrean mobilizatu baitziren. Hala ere, Berriotxoak plataformako kideak ohartarazi du ez dutela administrazioaren partetik erantzunik jaso. Dugu erantzunik jaso, ez da udalanen partetik, ez da alokabideen partetik. Elkarretaratzea ezoikoa izan da, performance bat egin baitute, eta bertan emakumeek erakundengandik jasotzen duten indarkeria salatu dute. Bezaldetik, hondakin handien errefusak Zubietako erraustegira eramatera derrigortu du Debagoieneko mankomunitatea epai batek. Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak 2008ko irailean esan zion mankomunitateari hondakinak erraustegira eraman behar zituela mankomunitateak, orain helegitea jarriko dio epaiari. Tamaina handiko hondakinak Gipuzkoako hondakinen kontsortziari ematera behartu du epai batek Debagoieneko mankomunitatea. Epaitegiak balioetsi egin du kontsortzioak aurkeztutako administrazioarekiko auzi errekurtsoa eta Debagoieneko mankomunitateak kontsortziari tamaina handiko hondakinen errefusaren zati oso eman behar diola adierazten du, ondoren Zubietako erraustegiko instalazioetan tratatzeko. Bestalde mankomunitatea zigortu du honek kontsortziari eta ura osatzen duten gainerako mankomunitatei eragiten dizkien kalteak ordaintzera. Testuinguruan kokatzeko Zaldibarko zabortegia martxan zenean, inguruko mankomunitate batzuek ara bideratzen zituzten volumen handiko hondakinak, baina hondamendiaz geroztik zabor horiek erraustegira bideratu beharren aurkitu ziren. Garazilarrea Debagoieneko mankomunitateko lehendakariak naiz edabidari azaldu dio, beraiek ez zituztela Zaldibarrera eramaten baiaran bildutako hondakin zaharrak, kontratu bat baitzute bertako Agirre Etxabe enpresarekin, eta hark kudeatzen zituen zaborrak. Gaineratu du baiaran ez daukatela beharrik hondakin handiak Zubietara eramateko, aurretik ere ez zituztelako Zaldibarko zabortegira eramaten. Kontsortzioak volumen handiko hondakinak erraustegira bideratu behar zituela jakinarazi zionerako Agirre Etxabe enpresarekin kontratu luzapena eginda zuen mankomunitateak, eta beraz adierazi zion enpresa honekin kontratu amaitzean bidaliko zizkiola hondakinak. Bestela kontratu mozteagatik enpresa indemnizatu beharko zutela eta. Ildo horretan helegita jarriko du Debagoieneko mankomunitateak. Hondakinak martxan ez zegoen instalazio batera eramatea derrigortu dituztelako indarrean zuten kontratuat moztuz. Bestetik, atzoko egunean korrikaren ibilbidearen berri eman zuten Mendebaldean hasiko da, eta Gasteiz izango da igaroko duen lehen hiriburua. 2180 kilometro eginda Donostiara iritziko da lasterketa. Martxoaren 31-tik apirilaren 10-era Euskal Herri guztia zeharkatuko du 22. korrikak. Gasteiz izango da korrikak harrapatuko duen lehen hiriburua, Donostia berriz azkena. Duela aste batzuk iragarri zutenez 22. korrikak Amurri eta Donostia lotuko ditu. Hala hitzekin leloari helduta euskaltzalez jantziko dira Euskal Herriko kaleak udaberriko aurreneko egunetan, pausoz pauso euskara lau haizeetara zabaltze aldera. Euskararen aldeko ekimenak martxoaren 31an emango ditu lehenengo urratsak Amurrion. Bizkaian Zaiatik pasako da eta Araban barrena murgilduko da ondoren. Apirilaren batean Bizkaira egingo du salto korrikak, Gipuzkoatik pasatuz eta beste behin Araban amaituz, Gasteizen. Basauri, Durango, Eibar, Bergara, Arrasate eta Legutio zeharkatuko ditu besteak beste. Hurrengo egunean Zalduondo izango du abiapuntu eta goizean Iruñera iritsiko da, 10 aldera.
Ondoren Nafarroan jarraituko du. Apirilaren 3an Nafarroatik barrena joango da korrika, Lerin, Lodosa, Tutera, Kaparrotxo eta Zangoza zeharkatuz. Astelenean Irun Berri, Izaba eta Urreaga atzean utzita Ipar Euskal Herriret joko du lasterketak eta bi hiriburutan egingo diote harrera, Donibane Garazin eta Maulen. 6. egunean Tipitapa Nafarrara helduko da korrika, Erratzutik. Ondoren Elizondon, Larrentzarren, Lekunberrin, Irurtzunen eta Lizarran ibiliko da besteak beste, eguna Azedon amaitu arte. Apirilaren 6an Araban sartuko da lasterketa, Bernedo, Argantzon eta Ubidetik pasa eta gero Bizkaian barneratuko da berriz ere, hiriburuan Bilbon amaituz. 8. egunean Bizkaiko kostaldea zeharkatuko du euskararen aldeko lasterketak, eta Gipuzkoan Mutrikun amaituko du. Hurrengo egunean Gipuzkoan barrena joango da, kostaldean hasi eta Zarautzen Lasarterako bidea hartuko du, ondoren Tolosan, Beasainen eta Azkoitian zabalduko da hitzekin mezua. Azken aurreko egunean Apirilaren 9an Berastegi atzean utzi eta jarraian Nafarratik Lapurdira egingo dute jauzi korrikalariek, Doneztebetik Urruñara. Baiona hiriburua izango da ibilbideko jomugetako bat, arratsaldeko 5:30 aldera. Eta azken egunean Gipuzkoan ibiliko da lekukoa, Donostira iritsi arte. Aurreikusitakoaren arabera 7:30 sartuko da Gipuzkoako hiriburuan, eta 12:30 egingo dute amaierako ekitaldia. Eta Euskara izpide, Nafarroan Euskaraz egin daitezkeen tramite telematikoak ez dira 125 iristen ala Nafarroan Euskaldunen hizkuntz eskubideak behin eta berriro urratzen direla salatu zuten atzo. UEMA udalerri Euskaldunen mankomunitateak eta hizkuntz eskubideen behatokiak Nafarroako parlamentuko herritarrekiko eta erakundeekiko harremanetarako batzordean. Herritarren kasuan, albokalte horiek bere biziko garrantzia dute askotan osasuna edo segurtasunari lotutakoak direlako. Telefono bidez azkenean osasun arreta, emergentziak edo foruzaingoari lotutako zerbitzuez ari gara. Zerbitzu hauek Nafarroko herritar guztientzat berdinak direnean, edozein herritarrek zerbitzua euskaraz albokalte ondorio gabe jasotzeko eskubidea izan beharko luke. Hauek dira zehazki egunerokotasunean, bai behatokian jasotzen ditugunak batik bat, administrazio publikoarekin harremanetan herritarrek zein udalek izaten dituzten arazoak. Eta hain zuzen ere, Euskararen eta Euskal kulturaren alde eginiko lanagatik komendu gura du Txiardegi Euskal Herria Bilduk. Koalizioak proposamen bat aurkeztu du Gipuzkoako batzar nagusietan, Jose Luis Alvarez enbarantza Txiardegiri, lurralde horretako urrezko plaka eman diezaioten ekimena, datorren otsailaren 9an eztabaidatuko dute osoko bilkuran, baina dagoeneko PSE eta PP kontra agertu dira. Izan ere, adierazi dute, bakearen aurkako profil politiko nabaria izan zuela Euskararekin lotutako ibilbidetik haratago horrez gain, nabarmendu du etaren sortzaileetako bat izan zela eta herri batasunari lotuta egon zela terrorismoaren urte gogorrenetan, hala ere adierazi egin du PSE-ren posizioak ez daukala zerikusirik Txiardegik Euskararen arloan egindako lanarekin. Egunotan eta ahotan izan duen alderdi sozialistako kide bakarra ez da Asensio izan. Eneko Andueza idazkari nagusiak adierazi egin du, ez duela proiekturik partekatuko EH Bildurekin eta gaitzetsi arte. No creo que en estos momentos se den las circunstancias ni las bases mínimas para poder alcanzar acuerdos de mayor envergadura. Y siempre he dicho que evidentemente hay algo que nos distancia de EH Bildu, efectivamente es la falta de una condena taxativa del terrorismo de ETA por su parte, del reconocimiento del daño causado, y en tanto en cuanto eso no se produzca, evidentemente el Partido Socialista no va a participar de ningún proyecto compartido con EH Bildu. Ordea, Euskal Herria Bilduk kongresuan agertzea eskatu ostean, Unidas Podemosek salaketa bat aurkeztu du gaur, Gasteizko epaitegian Rodolfo Martín Villa, Espainiako ministro frankista ohiak 70ko hamarkadan izan ziren hilketa eta tortura kausen harira aste honetan egin dituen adierazpenak direla medio.
Duela hilabete Argentinako justiziak atzera bota zuen Maria Servini epaileak Martin Villa gizateriaren aurkako krimenak egotzita auzipetzeko egin zuen eskaria eta ebazpen horren ondotik iritzi dira ministro frankista ohiaren adierazpen polemikoak edonola ere, frankismoko krimenengatik Argentinan abiatutako auzia irekita dago oraindik. Eta gaiaz aldatuta, azken urteetan egin duten gizan, aurten ere banda lehiaketa antolatu dute Gasteizko Txosnek gaurtik hasita, martxora bitartean izango dute taldek, parte hartzeko aukera eta horretarako, Gasteizko Txosnak.eus atarian dagoen inprimakia bete behar izango dute. Gasteizko Amerikako lantaldea izan da lehiaketaren aurkezpenean. Oraindik Gasteizko jaiekin zer gertatuko den ziur ez dakigula, Gasteizko Txosnek aurreratu dute urtero antolatzen duten banda lehiaketa bai izango dela. Aurtengoa 4. edizioa izango da eta talde ezagunei holtza gainean aukera bat ematea dute helburu nagusi. Atzean daukagun Jimila saretoarekin ibiliko dira elkarlanean aurten ere. Eta edozein musika taldek har dezake parte, ostegun honetan hasi da izen emateko epea eta martxoaren 4 arte iraungo du. Dagoeneko 2 urte dira txosnarik ez dela izan Gasteizko jaietan. Duela 2 urtekoa berezia behar zuen, izan ere Gasteizko Txosnek 40 urte bete behar zituzten. Hala ere, indarrik ez dute galdu eta motorrak berotzen hasteko urteroko banda lehiaketarekin jarri dira. Apuntatzeko modua oso erresa da, Gasteizko Txosnak.eus webgunean sartu eta formulario bat bete beharko dute. Taldekideen datuak txertatzeaz gain, minimo 3 abesti eta gehienez 5 igoko dituzte. 5 abesti bidaltzen badituzte, horietatik 2 gutxienez euskeraz izan beharko dira. 4 talde izango dira finalistak eta kontzertua eskainiko dute apirilaren 7an Jimilaz Gasteiz aretoan. 4 horietatik irabazle irteten dena berriz Gasteizko Txosnetan jotzeko aukera izango du, jaietako egun batean. Horrez gain, 500 euroko saria ere jasoko du talde irabazleak. Behin talde guztiek izena eman da, Gasteizko Txosnak 5 talde sailkatuak iragarriko dituzte, eta martxoaren 10-etik 20-an bozketa fasea zabalduko da. Talbiztegiarekin amaitzeko aurreko gauak utzitako bestelako argazki bati helduko diogu. Bigarren urteaz jarraian, San Sebastian egunez, ez da helduen ohiko danborradarik izan Donostian, baina eguerdiko kanpaiotzak entzutearekin batera, Donostiako Konstituzio plazan bildutakoek San Sebastian martxa abestu egin dute modu improvisatuan. Plaza bete egin eta festa giroa izan da alde zaharrean. Dena dela, gaua lasaia izan da eta ez da aparteko gora beherarik izan. Hortxe dituzue irudi batzuk eta bueltan eguerdian platoan izan dugun Arkaitz Antizarri egindako elkarrizketa izango duzue berriro ikusgai, ez galdu.
Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Arkaitz Antizar, Comisiones Obreras, Sindikatuko Euskadiko Gazteria idazkaria, eta baita ere batzorde esekutiboko kidea. Eguerdion, eta ongitorria. Eguerdion, mi esker. Lana reformari buruz hitz egiten hasiko gara, izan ere testua adostu zenetik orotariko iritziak izan dira, alde batetik eta bestetik. Nolabaiteko eztabaida piztu dela ere esan daiteke. Comisiones Obrerasetik ordea positibotzat jo duzue, adostutako testu hori, historikotzat ere. Bai, noski, guretzako oso positiboa da langile klasentzako, lortu dian edukiei, batez ere lortu dian edukiei erreparatzen badiegu. Zeren aurreko lan erreformak ikusten badugu ze zentzu eraman duten, guztiak izan dira eskubide murrizketa edo eskubide galeranak. Eta berriz hontan, galdutako eskubideak bereganatu dira eta beste berri batzuk sortu dira. Orduan guretzako horregatik kalifikatu dugu askotan, positibo edo historiko bezala. Asko izango dira onura horiek edo aldaketa horiek, laburbiltzeko saiak, baina zeintzuk izango lirateke lan erreforma berri honek ekarriko dituen onurak langileentzat? Batez ere lan erreforma honen akordioa 3 ardatzetan azalduko nuke. Lehendabizi, negoziazio kolektiboari dagokionez, hitzarmen sektoriala enpresa hitzarmenaren gainetik kokatzea eta honek dakarren garrantziarekin. Noski, honek esan nahi dona da, enpresa batek ezin ditula hitzarmen sektorial batek dauzkan eskubideak edo onurak kendu. Bigarren puntu bezala, aurreragin mugagabea berritze aplikatzen dela. Honek langile klasantzako izugarrizko boterea berreskuratzeko aukera ematen du, zeren lehen aurreko 2012ko erreformakin hitzarmen bat ez baldin batzen berritzen urtebeteko epean, horren eduki guztia galdu egiten zen eta esparru bajugoko hitzarmen bat aplikatzen zen. Horrek dakarren indar korrelazio desberdinekin. Eta hirugarrena, kontratazio esparruan edo egiten den aldaketa guztia kontratu mugagabeari indarra emanez. Euskal Sindikatuek, ELAK eta LABek reforma honen aurka egin dute, EAJ-ari eta baita ere EH Bilduri eskatu diote, kongresuan egingo den bozketa horretan aurka bozkatzea. Nola ulertzen duzu jarrera hori? Bueno, guretzako, ez zaigu harritu aurrera eramandako jarrera, batez ere ELA sindikatuaren kasuan, lehen aipatu dudan hitzarmen sektoriala, enpresa hitzarmenaren gainetik kokatzeak, beraien estrategia sindikalaren kontra dijoalako. Sindikatu honen estrategia da enpresa negoziatzea eta horren bidez bai afiliazioa lortzea eta baita ordezkaritza lortzea. Orduan, dena hitzarmen sektorialera eramateak, noski estrategia sindikalaren aurka egiten baldin badu, noski ez dakite, etzaile komeni, ez? Eta bestalde, hemen hitz egin da Euskal Esparruaz, o Euskal Esparrua defenditu behar dela, edo guk uste dugu hemen LAB sindikatuak esaten duen estatalizazio egoera hau, edo arazo hau beraiek kalifikatzen duten bezala ez dela existitzen. Hemen gertatzen dena da, hitzarmen edo akordio esparruak alde batera uzten direla eta negoziazio esparruak modu voluntario batean, estrategiko batean alde batera uzten direla. Eta horrek suposatzen duela gero hitzarmen estatalak aplikatu behar izatea hemen negoziatzen ez direlako. EAJak eta EH Bilduk euren aldetik ere adierazi dute kontra bozkatuko dutela, testuak aldaketa batzuk jaso ezean, negoziazioak hasi ditu Pedro Sánchez Espainiar gobernuburuak. Testuan aldaketak egiteko tarterik ikusten duzue? Hombre, politikan, baina ez bakarrik lan arloan. Beste arlo askotan ebai, politikan badakigu, azkeneko momentura arte, beti tartea dagola. Orduan, oraindik 2-3 aste geratzen dira, akordio hau Espainiako Kongresuan bozkatzeko.
Ordun guretzako denbora tarte gaina ordezkari horiek esan dute, denbora oraindik dagoela negoziatzeko, naiz eta batzuk alde batera jo, beste batzuk beste batera, edo komunikabideetan iritzi desberdinak bota, edo helarazi, oraindik tartea dago. Eta noski akordioaren puntu batzuk ikutu daitezke, beti negoziatzeko oraindik denbora tartea badago. Eskatzen duten gauzen artean dago esaterako tokiko hitzarmenak estatukoen gainetik gailentzea. Horixe aldatzeko tarterik ere egongo da? Bai, hori azkenen hemen Euskal Autonomia Erkidegoan 2017 urtean akordio interprofesional bat sinatu zen, 4 sindikatu nagusin arten, ELA-LAB, Comisiones Obreras eta UGT eta Confebasken arten, Euskal Autonomia Erkidegoko hitzarmenei, bai probintzi mailan, bai autonomiko, bai erkidego mailan, aplikatzen ziran hitzarmenak, lehentasunezko tokia izateko hitzarmen estatalen aurrean. Orduan, hori 2017tik ona ez da kolokan jarri edo ez da eztabaidatu. Orduan, alde batetik hori eta beste aldetik erkidego esparrua edo hitzarmen erkidegoak defendatzeko horretarako hitzarmenak erkidego mailan sinatu behar dira. Eta mahai baten eseri eta edukiak negoziatu eta hitzarmena sinatu. Egiari erreparatzen badiogu edo Euskal Autonomia Erkidegoako egoerari erreparatzen badiogu, Euskal Autonomia Erkidegoko erkidego bezala edo autonomiko esaten den hitzarmenak 6 dira. Katalunian ordea 78 erkidegoko hitzarmen daude, baina Katalunian beste realidade sindikal bat dago bai. Orduan, guretzako akordio, 2017ko akordioarekin, orain funtzionatu dugun bezala, ikusi da baliogarria zela akordio hori. Orduan, legean islatzeak, guretzako ez dago arazorik, egin daiteke, baina ez dut uste alarma gorria edo arazo bat bezala kalifikatu daitekenik. 2 aste, 3 aste gelditzen dira oraindik Kongresuan erreforma bozkatzeko. Uste duzue erreforma aurrera ateratzeko arriskua dagoela? Hombre, arriskua, guain badakigu denbora dagoela, guaindik denbora geratzen dela, lehen esan deten bezala, 2 aste geratzen dira bozketarako. Ordun, badakigu nolakoa den joko politikoa ere. Askotan gehiegikerietara jotzeko aukera dagoela edo hiperbolak erabiltzeko, eta ordun, guk guain gertatzen ari dena, joko politikoaren barruan gertatzen den betiko jokua gertatzen ari dela, sinisten dugu. Hemen konturatu behar gara, akordio hau ez onartzeak 2012ko lan erreformara berrize atzera eramaten gaitula. Eta horrek, ez da bakarrik testu bat berrize aplikatzen dela. Eskubide galera guztik, sortu ditun eskubide galera guztik 2012tik ona, berrize eszenatoki hortan geratzen garela. Eta hamarkaldi hontan aurrera eramandan lan guztia, bertan bera uzten dela, aurrera pauso hauek onartu ez direlako onartu nahi. COE patronalarekin adostutako testua da lan erreformarena, nolakoak izan dira negoziazio horiek? Gogorrak, lankidek esan diatenan arabera gogorrak, ordu luzte eraman dute, 9 hilabeteko negoziazioak izan dira, eta azken ordura arte, gogoratzen badegu, EPEA 2021ko abenduaren 31ean kokatzen zen, eta 28an publikatu zen boletin ofizialean. Orduan, azken ordura arte aurrera eraman da negoziazioa, beraz luzea izan da, eta noski, COE beraien posturak edo beraien plataforma zuketen, gu gurea geneuken, gobernua berea zeuken, eta, hiru aldeko mahai baten, luzea eta gogorra bertan egon direnentzako. COEk erreforma hori ontzat hartu izana eta aldi berean langileentzat onurak ekarriko dituela esatea kontrajarria da?
Niretzako ez da kontrajarria. Hemen esaten da CEO-ek onartzea lan erreformaren edukiak ezin dela, askotan entzuten den frasea edo da, ez? Eta nik uste ez dela, hola, ze hitzarmenetan, bai sektorialetan, bai enpresa hitzarmenetan, edo enpresa eta langileen artean, enpresa konkretu batean, edo sektore batean, edo lurralde batean, iristen garen akordiotan, inorrek ez du, osea, batek ez du 100 ateratzen eta besteak 0. Beti akordio batera iristen da, eta hori hitzarmenetan, hitzarmen kolektibotan argi eta garbi ikusten da. Sindikatuek plataforma batera ematen dugu, patronala beste bat, eta azkenean gauza batzuk onartzen dira eta beste batzuk ez. Baina hori da negoziazioaren, definizioz negoziazioaren muina. Bestea izango zen inposaketa. Dena den erreforma ez da guztiz indargabetu, baina eta berriro Moncloatik baieztatzen zuten bezala, zeintzuk izan dira horretarako oztopoak? Bueno, oztopoak edo hemen kontsideratu behar dugu lan erreformaren akordio hau dela reforma edo estatuko lan merkatuko dauden arazoei ematen zaion lehenengo fasea. Guzti hau aurrera egin behar du eta negoziazioak dinamikoak dira. Lehenengo fasean, bigarren galderan komentatzen nituen 3 ardatz nagusitan egikaritu da aldaketa. Bueno, guazen guain bigarren fase batera eta ea zein eduki hobetu daitezken, baina hau etengabe mugitzen da eta etengabeko lana da. Ez da hau akordio hau sinatu eta listo eta hemen geratzen gera. Hau guainik lan merkatu egia da, gauza asko edo gauza daudela, edukiak daudela hobetzeko, baina hori eguneroko lana da. Beraz, lan erreforma onartzen baldin bada, egongo da aurrerago tartea ura hobetzeko. Bai, noski. Zeina izan da herritarren papera lan erreforma honetan aurrera eramateko? Herritarren eta mobilizazioaren papera ezinbestekoa izan da. Mobilizazio hori gabe ez dago akordiontara iristeko aukerarik. Adibidez, gogoratu behar dugu, gure sindikatua, Comisiones Obreras, 2010-etik ona, hainbat greba orokor, lan zentrotan, kaleetan eta mobilizazioak deitu ditula. Batez ere lan erreformak edo 2012ko eta 2010ko lan erreformek sortu zituzten galera horiek berreskuratzeko. Eta gure jendearekin egon geha, lan zentrotan, ordezkari sindikalekin, afiliatukin, eta konstanteki mugitzen egon geha. Eta hori gabe noski, etzan gaur arte iritsi gehan puntura iritsiko, ez ginateke iritsiko. 2022 urtea, lan eriotzei dagokionez datu beltzekin hasi da, dagoeneko gutxienez 4 behargin hildira lanean zirela. Behin baino gehiagotan, salatu duzuenez prekarietatea dago, ez da lan eriotza hauen atzean, eta 2012ko lan erreforma prekarietate horren muinean ere. Beraz, hemendik aurrera ere aldaketak emango dira behin-behinekotasun horretan, subkontratazioetan? Bai, zoritxarrez, atzo azkeneko berria iritsi zitzaigun, eta hemendik, senide eta lagun artekoi doluminak helarazi nahi dizkiet, eta esan, noski, guk askotan esan dugu, hemen atzean dagona, dala alde batetik prekarietatea eta beste batetik sortzen den subkontratazio katea edo azpikontratazio katea, ez? Noski, lan erreforman akordion eragiten duten edukiek aldi baterakotasunean bai kontratazioaren aldetik eta gero negoziazio kolektiboan eragiten duten puntuek subkontratazioan ere edo azpikontratazioan eragiten dute. Orduan guretzako noski ez da egun batetik bestera ikusiko, baina uste dugu positiboa dela bi aspektu hauetan eragiteko. 2022 urtea mugarri edo giltzarri izango da lan arloari dagokionean, alde batetik lan erreforma onartzeke dagoelako, eta bestetik ere lan hitzarmenak berritzeko urtea ere badelako. Bizkaiko metalaren kasua da horietako bat, zer moduz doaz negoziazioak? Bueno, negoziazioak guaindik Bizkaiko metalean ez dira hasi. Indana da, 2 bilera egon dira, sindikatu eta patronalaren artean, lehenengo bileran
maila osatu zen, negoziazio maila, sindikatu bakoitza dauken portzentaiarekin, ordezkaritza portzentaiarekin, eta maila finkatu. Eta bigarren bileran, guain dela uste aste bete edo 2 aste izan zala, maila hortan sindikatu bakoitzak euren plataformak eraman zituzten edo eraman genitun. Hortik aurrera ze pasada, patronalak plataforma guztik hartu ditu eta irakurriko zitula esan du eta otsailaren 3an berriz elkartuko dira, sindikatuak eta patronalak, eta hor bai negoziazioak, espero dugu, hor bai negoziazioak hastea. Inflazioak goraka jarraitzen du, herritarren erosahalmena beheraka jarraitzen duen bitartean, hitzarmen hauen negoziazioetan gakoa edo erronka nagusia izango da soldaten igoera hori? Bai, noski, gainera uste dugu 2022 urtea bereziki borrokatu beharko degula hortan, edo bereziki konfliktiboa izango dela, zeren dauzkagun datuekin, iristen ari dira sindikatura, ordezkariak, esanez euren enpresetan, batez ere hitzarmen kolektiboa sinauta dauketen sektoreetan, eta erreferentzia KPI-ra jotzen dutenak, negoziatu inbarko dela, enpresa bakoitzean, eta gero beste somatzen dugun beste arazo bat da, hitzarmen sektoriala negoziatu behar den sektore horietan. Orduan, uste dugu 2022 urtea kalera ateratzeko urtea izango dela, mobilizatzeko urtea, eta etengabe borroka hortan egoteko urtea. Pentsiodunek ere diote euren erosahalmena jaisten ari dela, naiz eta pentsioen erreformaren lehen zatia onartu egin den. Ados zaudete beraien proposamenekin, KPI errealaren arabera igoera egitarekin? Noski gaudela ados horrekin, eta gainera akordioaren, pentsio erreformaren akordioaren sinatzaile izan gara, eta pentsiodunekin mobilizatu gara. Guk sindikatuan ere, pentsiodunak dauzkagulako ere. Orduan, hori alde batetik, baina beste aldetik, guk erreforman, pentsio erreforman sinatu dan igoera, KPI medioaren edo referentzia hartzen da. Zeba, hemen pentsio publikoen sistema guztia ere kontuan hartu behar dela honen aurrera eragiteko aukera edo zenbateko diru sarrerak dauzkegun eta zenbateko diru irteerak. Diru sarrera gehiago lortu nahi baditugu, gutxien duten horietatik hasi behar gara, eta hori da sindikatutik egiten ari garena. Eta igandean beste hitzordu bat jarri duzue, orain honetan Osakidetza indartzeko lelo horrekin. Lehen arreta batez ere kolapso egoeran dagoela salatu duzue. Zenbateraino kezkatu behar gaitu egoerak? Asko. Batez ere egoera oso larria delako, baino ez da COVID edo pandemia honen eragin zuzena izan. Gertatu dena hemen da, iritsi dala momentu bat nun gizarte guztiak osasun publikora jo duen, edo osasun publikoaren beharra izan duen, eta ikusi dira zeintzuk izan diren osasun sistemaren topeak edo nola zegoen osasun sistema benetan. Eta osasun sistema aurreko urteetan eta osasun gintzako profesionalek beraien eskubideetan eskubide galera izugarria izan dute, eta horregatik gauden bezala. Egoera oso larria da, eta gainera noski onartu behar zaie osasungintzako profesionalei, baino arazo hau gizarte guztira isladatzen ari da. Eta hor dago benetan arazoa, horregatik deitu diogu sindikatuo konbokatoria deialdi hontan kolapso hitza erabili dugu. Osasungintzan privatizaziorako bidea hartzen ari dela esango zenukete? Ez hartzen ari dela. Erabakia aspalditik hartuta dagoela. Zeba, ospital bat egiten danean, Urdulizko ospitalaren kasuan adibidez hemen Bizkaian, egiten dena da, edo gobernuak, Eusko Jaurlaritzak aurrera eramaten duen estrategia zein da.
zerbitzu osasun sistematik kanpo geratzen diren zerbitzu guztiak, hau da, ulertzeko, esaterako, kafetegia, garbiketa, horrelako sektoreak berez osasun sisteman sektoreen barruan kokatzen ez dienak, baino ospitalaren barruan lan egiten dutenak, hori guztiak externalizatu edo kanpora ateratzen dira. Konkurtsoaren bitartez edo, claro, langile hauen lan baldintzak bera jotzen dute, eta horren arira hauen lan baldintzak prekarizatu egiten dira. Eta gainera, guk errekurtso bat, Comisiones Obreras errekurtso bat jarri zuen Urdulizeko ospitalaren kasuan, eta lortu genuen pertsonal hori Osakidetzako pertsonalarekin betetzea. Osasungintzaz ari garela, osasun mentala ere aipatzekoa da, ezta? Erizainak eta medikuak kasu honetan esaten dute lanez gainezka daudela, mentalki agortuta ere daudela salatu dute. Comisiones Obrerasek beste testuinguru batean, beste sektore bateko lan gatazka baten testuinguruan lortu du antzietatea lan istriputzat hartzea. Uste duzue horrek, ez dakite, aurrekaria izan daitekeela aurrera begira, mugarri bat ezarriko duela? Bai, uste dugu sententzia oso garrantzitsua dela, sindikatuko lan osasuneko departamentua edo bulegoak aurrera eramandako lana izugarria izan da, zeren ezagutzen dut prozesua eta prozesu oso luzea izan da. Proba asko aurkeztu behar izan dira, lortu dan epaia lortu arte, beraz ez da lan erreza izan, lan oso nekeza izan da. Eta beraz, sententzia hau erreferentea da. Baina, esan duzun bezala, beste sektore batekoa da. Orduan, osasungintzako profesionalek ere, edo osakidetzak berak ere, sindikatuek aurrera eraman dugun salaketen bitartez, zigortua izan da. Multa ekonomiko, 15.000, 17.000 euroko isun ekonomiko ordaindu behar izatearekin, kasu batzuetan, arrisku psikosozial hauei aurre edo behartzan momentuan aurre ez egiteagatik. Honek ze suposatzen du, berrize lehen privatizazioarekin esan dugun moduan, arrisku psikosozialak ere aurrez aztertu behar dira, aurrez diagnostikatu behar dira eta horrei muga jarri. Ez baldin badugu hori egiten, horrelako kasuak iristen direnean, pandemia kasuak edo lan karga izugarriak dauzketen kasuetarako, honek lehertu egiten du. Eta esaten deten bezala, osakidetza ez da ez bat, ez bi, ez hiru alditan ez du isuna jaso. Askotan sindikatuak egiten dugun lana kasu hauetan, horrelako kasuak azalarazteko. Arkai Santizar, Comisiones Obreras sindikatuko ordezkaria, eskerrik asko Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Mi esker zuei. Gabon berriro gaude gaurko solasaldian, gaur Nekane Gartziarekin. Kaixo, Gabon. Onotorri. Eta Carmelo Landarekin, onotorri ere. Eskerrik asko eta Gabon. Eta lehenengo gaia jorratuko dugu, nola ez lan erreformarekin hasiko gara izan ere. Espainiako Kongresuak lan erreformaren dekretua bozkatzeko atarian, eztabaidak bizirik jarraitzen du. Espainiako gobernuko alderdientzat eta Comisiones Obreras eta UGT sindikatuentzat akordio ona dela baieztatzen duten bitartean, Euskal Alderdi eta sindikatu subiranistek aurka agertu dira. Baldintzak jarri dituzte dekretua bozkatzeko eta jarrera hori ere ez dute ulertzen akordioa lortu zutenek. Batzuekin eta besteekin elkarrizketa erronda hasi dugu gaurkoan Hamaika Telebistan eta gurekin izan dugu eguerdian Arkai Santizar, Comisiones Obreraseko ordezkaria, entzun dezagun. Guretzako oso positiboa da langile klasentzako, lortu dian edukiei, batez ere lortu dian edukiei erreparatzen badiegu. Zeren aurreko lan erreformak ikusten badugu ze zentzu eraman duten, guztiak izan dira eskubide murrizketa edo eskubide galeranak. Eta berriz hontan, galdutako eskubideak bereganatu dira eta beste berri batzuk sortu dira.
Orduan guretzako horregatik kalifikatu dugu askotan, positibo edo historiko bezala. Ikuspuntu orokorre batetik edo, zein da zuen iritzia lan erreformaren gainean, Aibiez Nekane? Azken orduko bat egon da, azkenean badirudi Espainiako gobernuak Ciudadanos alderdiarekin negoziatu nahi duela, eta orduan RC, PNV eta EH Bildurekin momentuz ez du akordietara helduko, hori da azken ordukoa, eta, klaro, azken orduko berri honekin, nik ez dakit nola mantendukote da Madrilgo gobernua, nola izango da Podemosen egoera? Bueno, nik uste erreforma baino, erreforma da, dagoena proiektuan, ez da? Nahi da kongresuan onartu eta jakin behar da mekanika dela Madrileko kongresuan boto bat gehiago ezetza paino lortu behar du. Hau da, ez du gehiengo absolutoa hori jentean hasi egiten denez argitu behar da. Ez du kasu honetan gehiengo absolutoa behar, hau da, ez du behar, PSOE Podemosek ez dute behar gobernua osatzeko eta aurrekontuak egiteko behar zituzten gehiengo absolutoa. Oraingoan boto bat gehiago ateratzea ezetza paino nahikoa da, hori batetik. Bestetik ikusi behar da zein izan den hori egiteko edo proiektua gauzatzeko prozesuan ikuste horrek asko esaten duela. PSOEk eta Podemosek bere aliatu, gobernu aliatuak, hau da, RC, PNV, Bildu, eta biekin kontatu ordez, joan da zuzenean patronalaren gana, nagusiki COE, Antonio Garamendi. Da bere ekin adostu dute, eta gero UGT eta komisiones hartu dituzte. Estatu mailan, esango nuke, sindikatu nahiko, ez dut domestikatuak esango, baina, bueno, nahiko hurbileko konsideratzen dituztelako, ordan hor egin dute akordioa. Eta gero oso, askoz beranduago hasi dira hitz egiten RC-rekin, adibidez, edo PNV-rekin, usteo gaur ari direla, hemen Bilbora etorri da ordezkarien bat orain, dakidanez, PNV-rekin azken negoziazioak edo egitera. Claro, prozesua bera nahiko adierazgarria da, ez da? Estatu mailako negoziazioa, enpresarioekin lehenengo, gero bereien hurbileko sindikatoekin, baina, claro, errealitatea hemen oso diferentea da. Esan edot, hemen sindikato horiek ez dute gauza gehiagiri pintatzen, hemen gehiengo sindikala oso bestelako da, eta lab, da horiek erabat kontra daude eta motibo sakonengatik, ez da? Gero hemen, bai EAJ-PNV, bai EH Bildu, proiektu horren kontra agertu dira. Da, espada bereekin hitz egiten serio, pentsatzen dut ez dutela jarri aldatuko, ez gainera abstentzioa kontra esan dute, emango dutela botoa, ez da? Horda, nik uste bai edukian, bai prozeduran, erratu egin direla asko, edo behintzat bide bat hartu dute, ona, hau da, irterarik gabeko bidea dena, ez da nik uste dut. Horda, da gainera, larriago oraindik ze esate baterako, gauza jakina denez, PSOEk eta Podemosek, bereziki PSOEk, akordio bat egin zuen EH Bildurekin, erreforma osorik aldatzeko, eta gero ez du bete. Orduan, bigarren negoziazio bat egingo balu aurrekoa bete gabe, esok esango didazu, ze konfiantza ematen duen. Hori da egoera, ez da nik uste politika erratu bat egiten ari dira PSOE eta Podemos, kasu honetan Podemos oso bete-betean sartu dago gainera, eta oraindik gauza komplikatzeko gehiago Yolanda Díazek darama, bere ministeritza da, bere arloa da, darama iniziatiba, baina era berean paraleloan Yolanda Díaz ari da bere talde politiko propio bat promozionatzen, plataforma politiko bat, da horrek oraindik gehiago nazten ditu gauzak, ez da? Hori da egoera, gutxi gora bera. Eta orain arte ikusi duguna edo aurre ikusi dezakegunak, zer suposatuko luke Euskal langileentzat? Ikusi dugunez, erkidegoetako lan hitzarmenak reforma honek ez du errespetatzen, orduan Euskal Herriko langileentzat oso txarra da, lan reforma honek ez du errespetatzen Euskadiko langilei. Orduan, hori, sartzen baldin ez badute erdidegoetako lan hitzarmenak, nik uste, esan dute ja Euskal taldeak, Bildu eta EAJak, ez dutela lan erreforma hau onartuko, LAB eta ELA ere bai, berdina esan dute, azkenean Carmelo esan duen bezala.
hau hasi izan politika arira akordio bat EH Bildurekin Podemos, zeukan akordio bat, eta orain ikusi dugu nola Yolanda Díazek aldatu du bere diskurtsoa. Telebista batean esan zuen, ja derogazioa ezin dutela egin, eta reforma hau, la reforma, eta azkenean ikusi dugu, nik uste, Podemosek pisu gutxi daukala gobernu honetan, eta ikusiko dugu, baina azken ordukoa ez da ona. Azkenean zeuekin eta Ciudadanos alderdiarekin negoziatu nahi duela eta akordio bat heltzera. Euskaditik begiratzen badugu, nik uste dut oso argi ikusten dela proiektu honek noren alde eta noren kontra egiten duen. Ez da, begira ze gertatu den. Lehen esplikatu du ze prozedura eraman zuten Madrilen proiektua egiteko. Ez da, gero, ekarri da Euskal Herrira eta Hego Euskal Herrian zein izan da reakzioa, nik esango dizut, nortzuk egin dute proiektu horren alde itxuan enpresarioak hemen, Confebask, Eduardo Zubiaurrek, lehengunean koinziditu genuen programa batean, darek argita garbi esan zigun programa horretan. Bereia daude alde, eta gainera ez dute koma bateri aldatzea onartzen. Orduan, noren erreforma da, enpresarien erreforma da, hori hola da. Osea, ez dakit zer saldu nahi digun Yolanda Díaz Podemosekoak, baina hau, enpresarien erreforma da. Hoiek maite minduta daude reformarekin, eta gainera ez dute zer aldatzea nahi, baita Euskal Herrian ere. Baina goazen, langileen aldere Euskal Herrian, zein da jarrera, erabat kontra daude, sindikato nagusiak, LAB eta ELA, erabat kontra agertzen dira. Horregia, eta gero, EH Bildu eta PNV kontra agertzen dira. Ordan horrek erretratu bat ematen du. Zergaitik, ze gertatzen da edukian? Iruzur asko dago, nik uste dut. Batetik, negoziazio kolektiboa, gai larria, estatu mailako negoziazioa lehenetzi nahi du, da enpresarioek hori horrez dute amore emanai. Estatu mailako konbenioak inposatu nahi dituzte sektore importante, oso importanteetan. Eta hori ez dute aldatu nahi. Gero, despidoak, nola gelditzen dira, indemnizazioa despidoengatik. Kontratu motak, behin-behinekotasuna ez da gainditzen. Ordan, hor, elementurik importanteenak gelditzen dira dantzan. Eta jarrera oso nabarmen hemen kontrakoa da. Orduan, Euskal Herritik nik ez dut etorkizuna hundirik ez diot ikusten, desde luego, proiektu honi, eta estatuan nik zalantza egingo du lortuko dutenik, ze bakarrik batzen badituzu une honetan, eskuinak kongresuan daukan indarra, ja 160 boto dauzka, eta Podemos eta PSOEk lotuta 154, Podemosek diputado bat galdu du, dakizuen bezala. Ez dutelako berriro diputado egin bota zutena, ordan, 14 botoko diferentzia baino ez dago, ez da? Nik uste dut larri daukala PSOE Podemos tanden horrek, naizta enpresaria beren alde izan, larri daukate proiektua bat eratzeko. Zuke esan bezala, Carmelo, patronalarekin hausutako erreforma da honako hau. Baina bada esaten dutenik, hobekuntza gutxi edo jasoarren horren kontra egiteak, aurrera pausu gutxi horiek arriskuan barkatu jartzea dela edo. Ados zaudete horrekin? Nik uste dut hori betiko trampata engainoa dela, begira. Hemen, planteamentua beste bada. PP egin zuen erreforma, lehenango Zapatero hasi zuen, hori ere esan behar da. Zapatero gobernua zegoela hasi zen hildo honetan, gero PP finkatu zuen. Da, reforma honek eskuinaren, eskuin muturraren logikatik, eta enpresario handien logikatik, bai, logika guztia dauka zergatik. Nahi duena da, prekarizatu langilegoa, soldatak horbean mantendu, eta irabazi margenak igo, enpresarioei egoera erraztu, eta beraz hortik bideratu errekuperazio ekonomikoa. Horrek zer dakarren badakigu, jende askoren pobretzea, aberatzen, superaberastea, ari da gertatzen, eta desberdintasunak larritu, eta herriko jendearen egoera
benetan prekarizatzea. Begira, hemen dago sektore bat bereziki kaltetua horrekin. Da horri ez diozu esango aldaketa txiki batzuk egiten dira eta hau aurrerapen bada. Begira, da gazte jentea. 18 urtetik 30 urte daukan jenteak. Pasaditu bi krisi oso larri. Orain, atera da FOESA txosten bat, oso interesgarria, nik gomendatzen dizuet aztertzea. FOESA txosten horrek dakartza datu oso adierazgarriak. Nola ari den handiagoa egiten pobreen eremua estatu osoan, 11 milioi pobre. Horietatik asko gazteak, emakumeak zer esanik ez, prekarizazio ikaragarria, baina gazteak oroar, 18 urte zituztenean, orain 30 dutenak, pasazuten 2008ko krisi ikaragarria. Bota zitun kalera, lanik gabe, prekarizazio absolutua, enpleguak batzutan ziren astebeteko enpleguak, gero parora, gero berriro 4 eguneko enpleguak, 18ko gazte batek ze etorkizun antola zezaken horrela. Ez bizitzarik, ez bikoterik, ez familiarik, ez ebez. Claro, ze gertatu zaie, 18 urte orduan, orain 30 dituzte, eta etorri zaie beste hau. COVID-aren ondorenak, eta berriro lehengoa, baina larriagotuz. Oraindik ere, Horreko deskribatu egin duzu, baina horregun gogoeta. Claro, orduan, joan zaitez horrengan esatez, ez, apurtxu bat hobetzen da, izu. Nik ez du behar apurtxu bat hobetzea. Ni behar dudana da, egonkortasuna lanean, perspektiba bat, bizitza bat antolatzeko. Eta ja, ari zara, nire bizitzan izorratzen erditik. 18 urtetik 30. Orduan, hori da egoera, horri egin behar zaioa, horre, esan gaitezen serioa. Claro. Zuzer, pentsatzen duzu horretaz. Guztiz adoz, azkenean, ni gaztean naiz. Ikusten dut, nire arloan bebai, 18 urte zeneukan jendea orain, 30ekin, guztiz horrela daude, baina, gero gobernuak alokatzeko bono batekin pentsatzen du gure bizitza aldatuko duela gaur biharko. Ez, bono horrekin, eske, nik gaztera esaten den bezala ni pa comprar pipas. Eta, eske, horrela, egiten dutena da titularrak betetzeko politika bat. Eta ez dute aberrigintza edo naziogintza politika sakon bat egiten, lan erreforma sakon batekin, alokatzeko pisuak dirua, igual agian dirua ez, baina agian alokatzeko prezioak jeitzi edo lehi bat baremo bat egin eta ez dakit prezioak jeitzi. Bi ondorio atera daitezke, nik idea honekin amaiteko nokia talo. Bi ondorio atera daitezke. Argi ikusi dugu gauza bat. Harreman marko bat, hau da, lanerako erreforma bat edo harreman marko bat egingo bagenu Euskal Herri mailan askoz ere aurreratua izango litzateke. Hori ikusten dugu. Ze indar harremana hemen hauze dalako. Hori batetik. Eta bigarrenik, ni oso haserrenago ikusten dudanean ezkerreko omen diren indar politikoak enpresarioen aldeko politika egiten. Osea, hemen nola ulertu behar dugu orduan jendea, ez da, nola ari da konfunditzen jente guztia. Podemos da eskerreko indarra dira, da enpresarioen aldeko politika bat egiten dute, jentea ze demontre pentsatu behar du. Ari dira, eta hau da kezkagarria, estatu guztian eskuin muturrari eurek ari dira bidea zabaltzen. Ez egiteagatik, benetan, programatan, hauteskundetan, esaten dutena baizik eta justu kontrakoa. Promesa egin, da hola egin zuten, erreforma, helburu principaletariko bazen, PSOE-en, abolición completa de la reforma laboral, hauteskundetan, ez dute egiten. Orduan, jenteak esan behar du, horretarako, nik uste oso kezkagarria da. Baina lehen komentatu dugu. Jendean ikuste dute, hori, timatzen dutela, gaur esaten da, hori, Podemosek ez du bete bere agindua. Bizpa 3 astean inork ez da kezkatzen eta inork ez du ezer esaten. Azkenean bizi gara askarregi eta ez da zer gertatzen. Ez dut aldaketa bat ikusten jendean, jendea oso nekatuta dago eta oso akomodatuta gaude. Nekare diona, igual, memoria aipatzen da memoria historikoa, igual, epe laburreko memoria landu behar dugu gehiago. Egia.
Jarretuko dugu urrengo gaiarekin, izan ere Europara egingo dugu salto, izan ere Europako giza eskubideen auzitegitik bi berri heldu zaizkigu alde batetik. Lehen aldiz Estrasburgok Espainia zigortu egin du, lehen aldiz konfiantzasko abokatua ukatzeagatik preso inkomunikatu bati, Xabier Atristainen kasua hain zuzen ere defentsak uste du Estrasburgok Espainiari jarritako zigorra aurrekari bat izan daitekeela, euskal preso gehiago daude kartzelan inkomunikazio garaian egindako adierazpenen ondorioz. Nola hartu zuek biok Estrasburgoren erabakia? Zuentzat ere mugarri izango da hau? Berri ona da, baina gauz saltza berdinan. Azkenean Espainiako gobernuak ez du bere egin beharrik egin arlo honetan, ez du egingo, zoritzarrez. Nik beti izaten du ez, gobernu demokratiko guzti betean, Marlaska ez litzateke ministroa izan behar. Eta arazoa hor dago, arazo sakon bat gainera. Nik uste kasu honek evidentzian uzten duela, nabarmen uzten duela, Estatu Espainiarrean sistema judizial polizialak, eta estatu hori horretan oinarritzen da, sistema judizial polizialak daukan faila ikaragarria, hau da, ez gauza dela, eta esplikatuko dut hori kasu honi aplikatuz, ez da, begira, ze gertatu zen. Xabier Aristrain 2010an agertu zen, bere iparraldean zegoela, Grande Marlaskaren auto batean. Grande Marlaska, ipatu duzu, orain ministra dena, auto batean. Bera aurkeztu zen voluntario iparraldean komisaldi batean. Eraman zuten Madrilera, Audientzia Nazionaletik pasa eta libre utzi zuten. Baina handik gutxitara Guardia Zibilak atxilotu zuen, 5 egunez inkomunikatu, egundoko torturak aplikatu zizkioten, bera kontatu da zehaztu zituenak, egundokoak, gauza ikaragarriak egin zizkioten, eta tortura hoien eraginpean, komisaldegian beran kuartelean, Guardia Zibilen kuartelean, sinarazi zioten ez bat baizik eta 2 deklarazio. Eta 2 horietatik gogorrena erabili zuten gero, da hori besterik ez beste elementurik, 17 urteko zigorra jartzeko. Bueno, ordan, zein da hemen hipotesia? Ba, hipotesia da prozesu guztia prestatua zegoela. Hau da, entregatzen da, uzten dugu libre, ze ez daukagu frogarik, baina egingo ditugu frogak. Da nola egingo ditugu, errepatuko dugu, inkomunikatu, abokateurik utzi ez, kriston torturak egin, eta sinatuko dugu guk nahi duguna sinatzea. Hori horrela da. Eta hori horrela da 2010an. Hau da, pentsa zazu, ez duela 40 urte, ez Frankorekin, ez, 2010an, eren egun. Horrela ari dira jokatzen. PSOE gobernua zegoen, Rubalcaba, Grande Marlaska tartean. Horrela jokatzen ari dira, klaro, Europako Tribunalean konturatu egin dira. Da zer egin dute, balio gabe utzi, hasieratik hain zuzen prozesu hori, prozedimentu hori. Logika judizialak orain eskatu, eta demokratikoak eskatuko luke bertan bera utzi, da Aristrain kalean ustea. Egin dute ez, egingo dute ez. Honek ez du esestarako balio, dinotez hor bizi gara. Moduan hartuko. Bueno, ez da ze aldatuko horrelako berri bat. Ez dakit, baina ez dute joerarik hori egiteko. Hor bizi gara, hori da egoera, hori da kontura gaitezen, hori da egoera. Claro. Bezalde, Europako auzitegitik bebai beste berri bat heldu gaitua, Altsasuko gazteen eskakizuna atzera bota egin du Estrasburgoko auzitegiak, Amaia Isko Altsasuko gazteen abokatuak esperantza zeukan, giza eskubideen Europako auzitegiarengan barkatu. Uste baitzuen abokatuek salatu dituzten irregulartasun eta eskubide urraketak oro aztertuko zituela. Entzungo ditugu Amaia Isko abokatuaren hitzak. Pena bat dela tribunala sartu ez izana aztertzera planteatzen genituen irregulartasun eta eskubide urraketa horiek, itxaropen txiki bat bagenukan, baina nire ustez euskal gizarteak batez ere eta gizarteak oroar ez zuen jabehar horrelako ebazpegene judizialik esateko esango zuena prozedura hontan irregulartasunak gertatu dira, eskubideak urratu dira, jendeak oso ongi ikusi duelako.
Eurek guztiek sorpresa hartu dute erabakia, zuek nola hartu duzue berria? Ni ez nuen espero. Lotxagarra izan da. Bidegabekeria, gazte hauekin egin duten bidegabekeria, eske kristona da. Eske ez dakit, gero esaten digute, justizia jende guztientzako berbera dela, eta duela aste bat edo bi, ikusi genuen agian Twitterren, edo, viral izan zen, ehiztari batek, guardia zibila bati, emakuma zen, kriston gatazka izan zuten, eta ez da ezer gertatu. Azkenean, justizia, badiri justizia dela, posta kodearen arloan egiten, altsasun gertatzen baldin bada, gartzelara. Ez dakit, Alpedreten edo ez dakit, Espainiako beste leku batean gertatzen baldin bada, delito de faltas bat bakarrik. Eta injustizia hutsa da. Nik uste dut kasu hau dela, lehen aipatu dugunaren, Aristrenen kasuaren, beste esaingo konpendio bat. Ez da kasu honetan ja, ez da Guardia Zibila eta ministroa eta epaitegiak kombinatzen direnak, baizik eta kasu honetan gehitzen dira beste instantzia batzuk, berezik instantzia mediatikoak eta instantzia politikoak. Montatzen dituzte, gogoratzen duzu, egundoko eskandalo mediatikoa, taberna batean goizaldean gertatu den trifulka bategatik. Eta ondorio larri gabe, esan edut hori zen asuntoa, baina, klaro, altsasun zen, Euskal Herria zen, kriminalizatu behar zen, montau zuten, orduan hor egonda kanpaina mediatikoa, beste aldagai gehitzen da. Kanpaina mediatiko horren atzetik datoz politikariak eskuin moturra, PP, Vox, Aradoaz, Ciudadanos egiten dituztean halako agerraldi batzuk eta bar, eta gero datorria epaileen, poliziaren eta epaileen zigorra, 12 urteera arte, gartzela zigorra horregatik, esan edut, nekanek ondo esan duen bezala, da, eskandalo bat. Ze gertatu da kasunetan, klaro, Europa Tribunal hau ez da instantzia judizial bat, ez da instantzia judiziala. Ikusten ditu giza eskubideekiko vulnerazioak, ez da, Europako kartaren arabera. Eta Europako Kontseiluak egindako instituzio bada. Eta prozedura badauka. Eta prozedura horretan, ez du ikusi, hau da, ez dira sartu epaitzera, kasua eskandalo bada, baina ez dira sartu epaitzera prebioan gelditu dira, esan dute, ez du kuadratzen, guk hemen dauzkagun parametroekin, ordan ezin dugu aztertu gaia. Hori izan da erabakia, ezin dugu aztertu. Nik uste, aztertu beharko luketela eta fondora sartu, baina hori da bereien parametroak aplikatuz eman dute resoluzioa. Ez dira sartu ere egin gaia aztertzera. Horrek esan du, indefensioa kasu honetan erabatekoa dela. Estatu batek horrela jokatzen du, eta gero ez daukazu nazioarteko instantzia egoki bat, behar bada nire duda da, tribunal horretara joan ordez nazio batuen erakundera Genebara joan izango balira, edo beste instantzia bat oraindik ez duguna nahiko landuta da Europar Batasuneko justizia auzitegia, ez da? Europako Konstituzioaren aplikazioz. Ez dugu ibili oraindik bide hori, eta nik uste bide hori ibiltzen hasi beharko ginatekela seguruen. Baina, hori gauza teknikoa dira, nire abokatu gogo horren barruan eta naziarteko zuzenbidearen azterketetan egiten dudan hipotesia, baina hori horrela dago. Kasua berez da eskandalo ikaragarri bat, noski. Eta amaitzeko, ekonomia eta politika uztartzen duen gai bat jorratu egingo dugu, badakigula gainera Carmelok datu asko ekarri duela horren inguruan, Bizkaia dorrea erosi duten eguriko familien bi funtsek. Eta, jabe berriak hainbat moldaketa egin ditu honetan, adibidez, Primark saltoki handi hori jarri dute, eta bar. EH Bilduko adibidez, propaganda ekitalitzat jodu zentroaren aurkezpena. Zein da, zuen iritzia honen inguruan? Gai oso sakona da. Nekanen nahi baduzu zer komentatu honetaz? Bestela sartuko naiz. Begira, gai oso sakona da eta oso importantea eta seguruenik emango liguke, ez dakizema denbora daukagun hemen, baina askotarako emango liguke, eta nik uste aria... 4 minutu. Saiatuko naiz laburtzen, ze mami asko dauka, begira. Lehenengo edifizioa bera, ez da, jendea badakien ez hori Banko Bizkaia izateko egin zen hor zentroan, eta oso ikusgarria da, behar bada bere garaian Bilbon zegoen edifiziorik
Iberdrola dorrea eta horiek egin aurretikoa da, ezta? Bueno, ikusgarriena zen, da oso ikusgarria, benetan da erdi-erdian dago plaza zirkularrean, bere garaian plaza de España deitzen zen horretan, plaza zirkularra, ez da? Hortze da oso ikusgarria da. Bueno, ze gertatu da, Banco de Bizkaia fusionatu zen Bilbaorekin, Bilbao Bizkaia, gero BBVA gertatu da, eta horrek saldu egin zuen, eta hartu zuten hori, beti bezala espekulazio finanzierorako erabili den edifizio bada. Edifizio hori erosi zuten funts batzuk, da funts horiek izaten dira funts beltzak, osea nazioartean jokatzen dute salerosketekin, diru asko egiteko, espekulatzeko. Da funtsa bata zen Estatu Batuetako eta beste Espainiarra erosi zuten hori eta hasi ziren espekulatzen. Erosi zuten 100 milioitan eta handik gutxitara saldu dute 160 piko milioitan, obra batzuk egin da. Osea, pentsa, bakarrik salerosketan ja ez dakizenban milioi euro irabazten dituzte, ez da? Halako espekulazioetarako erabili izan dute. Eta tartean, hau da ja nahiko kezkagarria ere, nire usterako, tartean, hasi dira edifizia erabiltzen Primark, da Irlandako multinazional bat, Irlandan dauka jatorria, eta nahiko popularra esango nuke kakotzartean, produktu nahiko eskasak saltzen ditu, baina, bueno, hori 3 planta hartu ditu. Gero baita BBVak berak gordetzen du atalo berentzat, eta gero diputazioak, Bizkaiko diputazioak, bat izeneko proiektu bat garatu nahi du hor. Proiektu horrek bera bakarrik eskatzen du azterketa berezi bat. Bat deitzen da euskeraz, baina benetan da sigla bat inglesezko izena da. Hor nahi dute, bueno, enpresen elkarlana, bultzatu, emprendizaje deitzen den konzeptu hori erabili orain da. Horrek ematen du beste ez naiz orain horretan sartuko, baina berez nahiko kezkagarria bai da, esango nuke, diputazioa bezalako erakunde publiko oso garrantzitsu bat, sartzea, alako testu inguru batean, alako proiektu bat garatzen ez dakit, uste dut 30ko alokairua edalako zerbait daukala aurre ikusita, hori garatzeko, baina... Bueno, edo nola ere, orain azkenean, orain egunotan, berriro ere erosi egin dute hori, eta ez dakigu zenbat diru ordainduz, baina ematen du milioikada bat ordaindu dutela, nortzuk, da hemen noa, lehen Altos Hornos eta jabeak izan ziren neguriko familia bat, Ibarra eta Kareagatarrak, ez da? Ibarra eta Kareagatarrak kontrolatzen dute Vocento, hau da, El Correo Español, ABC, etc. media. Orain, saio badaukate prisa erosteko, adi horrekin, ze talde hori kokatzen da ideologikoki eskuinean, eskuin muturrean espada, prisa bera erosteko proiektu bat daukate hemendik urte gutxitara, eta ari dira espekulatzen hainbat arlotan. Orain egin dute aliantza bat, bere daukate konpainia bat, ez dut astirik asko garatzeko hau, baina dira, betiko neguritikoak orain Madrien kokatuta daudenak eta operazio horretan sartu direnak. Hor usten dut momentuz, baina honi pista jarraitu behar zaio. Eskerrik asko gurekin egoteagatik Nekane, eta eskerrik asko Carmelo. Beste behin, eta zuek, astrenean ikusiko dugu elkar berriro, asteburu polita pasa, eta gogoratu astrenean hemen, gaueko 9:00 laurden gutxitan eguneko gakoak astartzeko. Gabon.